jaun-andreok, arratsaldeon, ongi etorriak Navarrodun erakusketaren baitan antolatu den hitzaldi sorta honen azkeneko saiora. 20. eta 21. mendeak hartuko dituena. Joakim Gorrotxategik ireki zuen hitzaldi sorta, ekinateko hizkuntza egoeraren berri emanez. Ondoren, Patxi Salaberrik Erdi Aroko euskararen gainean eta euskalkien sorreraz zer jakin daitekeen aritu zigun. Hurrengo hizlaria Juancho Madariaga izan genuen, eta berak aro modernoko egoera soziolinguistikoaren zenbait zertzelara ekarri zizkigun. Ibilbide historiko hori borobiltzeko nolabait, aro garaikidera txurriduko gara gaur Paula Casaresen saioan. Garai berezik interesgarria dugu hori, batez ere, euskarak atzerapen nabarmena eginen baitu Nafarroko herri frankotan, eta hizlari franko ere galduko dituelako euskarak orduan. Baina Casaresek berak bere tesian argi azaltzen duenez, ez hori bakarrik. Horrekin batera hizkuntzaren gaineko kontzientziaren garaia ere bada honako hau. Hizkuntzaren gaineko axolarena eta hura atxikitzearen ardura hartu duen gizarte horrela. Euskara 21. mendeko Europara ekarri duenarena hain zuzen. Beraz, biak baditugu gaur izpide dugun garai horretan. Horrelako ez eta beste zaritzeko, esan bezala Paula Casares dugu gaur gurekin. Paula Casares Euskal Filologian lizentziatu zen Deustuko Unibertsitatean eta Antropologia Sozialen eta Kulturalean Euskal Herriko Unibertsitatean. 2013 urtean, Soziolinguistikan doktore titulua erdietsi zuen, NUPEN, Nafarroan euskararen belaunez belauneko jarraipenari buruzko tesiarekin. Ordutik, soziolinguistika eta hizkuntza antropologiari buruzko ikerketan dihardu. 2011an, soziolinguistika klusterrak hausnartu saria eman zion. Bestalde, argitalpen ugari egin ditu, aldizkari espezializatuetan eta hitzaldi anitz eman biltzarretan. 3 liburu hauek gainera argitaratzen ditu. Batetik, hizkuntza eskubideak Euskal Herrian, bestetik Euskaldun bizi Nafarroan, eta urte berean, Irurita euskarari iraunarazi dion herri. Gaur egun bereziki euskararen belaunaldiz belaunaldiko jarraipena eta hizkuntzaren sozializazioa ikertzen ditu Paulak, Nafarroako familia euskaldunetan. Casaresen jardura profesionala hizkuntzaren normalkuntzan oinarritu da batik bat, administrazio publikoan eta irakaskuntza Nafarroako Unibertsitate publikoan. Hizkuntzaren filologia eta didaktika saileko irakaslea da bertan, eta egun Nafarroako gobernuko Euskara Bidea, Euskararen Nafar Institutoko sustapenaren eta plangintzaren zerbitzuko zuzendaria da. 2006az geroztik euskaltzen urtazlea ere badu hor. Atxaldeon, ohore handia da niretako Navarrodun erakusketaren osagarritako antolatu den hitzaldi ziklo honetan parte hartzea, eta Pello Monteano erakustaldiaren komisarioari gonbidatu izana eskertu nahi diot. Bide batez, bikoizki nire esker onak, saio honetan nirekin batera lanean ariko diren itzultzailei. Nire solasaldi hau, erramezala ziklo honen azkenekoa da. Navarrodun erakusketak biltzen dituen dokumentuak 19. mende bitartekoak dira, baina euskararen historia ez da hor gelditu. Erakusketara hurbildu den bisitariak ikusi du euskara paper eta arri-zaharri loturik, baina gaur egun euskara bertzerako errealitatea da Nafarroan hizkuntzak, gizarte, gertakari, bizi eta dinamikoak baitira. Erakusketak josi duen ibilbide historikoan ikusi dugu euskara Antzinaroko hilarrietan, ikusi dugu euskara Erdi Aroko esku izkribuetan eta aro garaikideko inprimategietako moldeko hizkietan ere. Baina horietatik egin du jauzi hizkuntzak oraiko pantailetara. Kultura digitalaren eta teknologiaren garai honetara. Internet, Wikipedia, WhatsApp, Twitter, Facebook, robotika, errealitate virtualaren arora. Eta jauzi hori ulertzera ematea da gaur nire saio honetan dudan xedea. Beraz, hasteko zertan zetzan euskara 20. mendearen
hasieran, 20. mendearen hasierako egoera ulertzeko 19. mendera egin behar du gibelat pixka bat. 19. gizaldia izan zen Euskararen historian galerarik handieneko mendea. Eta aurreko itzaldian Madariaga irakasleak azaldu zuen bezala, kolapso demolinguistikoa gertatu zela erratea bada. Euskararen bilakaera demolinguistikoa aztertu duten lanei esker, badakigu aro garaikidean Nafarroa zela euskal lurraldeen artean euskaldun gehien zituen herrialdea. Adibidez, 1600. urtean Nafarren 74% euskalduna zen. Beraz, gehiengoa zen euskalduna. Eta gainera, euskaldun hutsak gehienak, euskara balitzik etzakitenak. 2 mende geroago, 19. mendea hastearekin, 50%ra jauzi egiten da euskaldunen portzentajea. Eta 19. mendeak aintzine egin ahala, malda horren tendiza segitzen du, eta badugu 1863. urteko kalkulua 30%. 20. mendea hasita, apalago egonen da, eta Xabier Elizek egindako azterketari namaiola, badakigu, gerra zibila haste hartzeagolarik, 17% kokatzea badela, Nafar euskaldunen 100%. Azken zati hau, 1863-etik 1926-era doan zatia, Elizek bereziki aztertu duen aldia da, galera nabarmeneko garaia da. Euskaldunak Nafarroan 91.000 izatetik 71.000 izatera pasatu ziren. Euskarak Nafarroan zuen eremu geografikoa nabarmen txikitu zen. Euskalduntzat jotze ziren udalerriak eren luze batean murriztu ziren. 51 udalerri galdu ziren. Euskaldun izateri utzi zioten behin erdaldunduta. Galera porzentuala absolutuan dagoena, baina nabarmenagoa zergatik garai horretan hazkunde demografikoa gertatu zelako. Beraz, porzentualki are eta gutxituago gelditu zen hizkuntza. Dena dela, euskarak bere eremuan, mendialdean, nagusi izaten segitu zuen. Herritarren 70% bueltan euskaldunak ziren, eta hori ere bada bizitasunaren eta iraupenerako seinalea. Egoera honen aitzinean, bi jarrera agertu ziren. Alde batetik baditugu intelektualak, ikusita zein zen hizkuntzaren bilakaera, euskara luze gabe desagertuko da errantzutenak. Hor ditugu Bizon, Reclus, Humboldt, Unamuno, horiek hizkuntza irautiko zela, hizkuntza hilko zela iragarri zuten, aurre ikusi zuten. Baina baditugu bertze batzuk, egoera beraren aitzinean bertze jarrera bat hartu zutenak. Eta hizkuntzaren gibelatzearen eta galeraren aitzinean, hizkuntzaren bizirautearen ardura hartu zutenak. Eta nik horiekin hasi nahi du gaurko saioa. Azken batean, historiak haiei eman arrazoia. Egile batzuek dioten arabera, Hego Euskal Herrian, errenazimentua etzen Europako bertze herrialdeetan bezala 16. mendean loratu, 19. mendean baizik. Hain zuzen ere, 1876 urtetik, hau da, azkeneko 3. karlistaldia akiturik, 1926 gerra zibila hasi arteo. Orduan garatu zen eusko pizkundea deitu izan den euskal kulturaren loraldi edo mugimendu kulturala. Eta diskurtso eta ekintza ugari ekarri zituena euskararen alderako. Eusko pizkundeak gunea izan zuen, gune nagusia, nagusia izan zuen Nafarroan eta zehazki Iruñean. Iruñeko zenbait intelektual euskaltzalek
1877an Nafarroko Euskarazko Elkargoa osatu zuten. Ikusita Euskararen galera eta horretaz arduratuta eta nolabait min hartuta. Elkarte honetan aritu ziren Bertzeak Bertze eta Arturo Kampion buruzela, Juan Iturralde Isuit, Emilio Oloriz, Estanislao Aranzadi, Nicasio Landa, Florencio Ansoleaga, Esteban Obanos. Iruñean sortu zen elkarte honen eta elkarteak sortu zuen Euskara izeneko aldizkariaren antzera sortu ziren bertze batzuk Donostian, Gasteizen, Bilbon. Hau da, Nafarroko Euskarazko Elkargoa izan zen Eusko Pizkundera loraldi honetan aitzindaria eta erreferentzia eta eredu. Euskarak nolabait Euskal Herriaren tradizioa, morala, Euskal familiaren sena biltzen zituen elementutzat jotzen zuten euskaroek, elkarte honetako kideak euskaroak deitu izan direlakoz. Eta horren adibidea ikusteko ikus dezagun 20. mendearen hasieran Arturo Kampionek Azpeitiko Lorilekoetan eman zuen hitzaldiaren zatiak. La familia lingüísticamente homogénea antes es sustituida por otras dualistas en el periodo intermedio, de las que hay tantos lamentables ejemplares en Navarra. Los abuelos hablan exclusivamente el vascuence, los hijos mal el vascuence y el castellano, los nietos exclusivamente el castellano, un castellano tosco, incorrecto, con ribetes de bárbaro, castellano de Aragón y La Rioja, vehículo de groserías, obscenidades y blasfemias. Hizkuntza nolabait ontasun eta tradizio eta moral elementuen gordailutzat hartzen da, eta hori nabarmen da lerro hauetan. Baina nabarmen da Arturo Kampionek erraten duena, ze abiadura bizia zeraman galerak. Familietan 3 belaunaldi aski zirelakoz ikusteko euskaldun hutsak izatetik nola erdaldun hutsak izatera pasatzen ziren aitatxe amatxin eta hiloben artean. Galera honen abiadura, hauniz lekukotasun ditugu alde horretatik, izanen dugu nagusi hainbat tokitan 20. mende osoan. Euskaroen ekarpenen artean, ez da bakarrik diskurtso koherente, beroko euskalgintzaren erreferentzia izan dena, haunitz ekimen egin zituzten hizkuntzaren alde, eta batez ere, euskarazko irakaskuntzaren alde edo euskara irakaskuntzaren sisteman sartzaren aldeko etengabeko eslaria egin zuten. Primo de Rivera diktaduraren baino lehenagoko 2 esperientzia dira aipatzekoak. Lekarozko aita kaputxinoen ikastegikoa eta Iruñeko Uharte Anaien eskola. Bietan, garai horretan, euskara irakasgaitzak irakaskuntzen. Mugimendu euskaltzale intelektual honek aldiz, eragin tipia izan zuen mendialdeko euskaldun jende arruntaren artean. Nolabait intelektualidade batetik egina zen diskurtsoak eta nolabait ez zuen ahalmenik iristeko nolabait euskaldun arrunteko populazio horretara. Interesgarria da erratea, zertaz hasi nahi zen, 19. bukaera aldean gorpuztu zen euskaltzaletasun honekin. Euskaltzaletasun honek eta 20. mendean garatuko denak biek nolabait partekatzen dituztelako zein bertze elementu. Badelakoz lotura bien artean. Nafarroko Euskarazko Elkargoaren ondotik sortu ziren bertze batzuk. Euskal Esnalea eta euskararen adiskideak. Eta hor agertzen diren izenak, horiek osatzen dute Nafar euskaltzalen 3 belaunaldi. 19. mendea eta 20. mendea biak lotzen dituztenak. 20. mendean garatu zen euskaltzaletasunak edan zuen tradizio horretatik. Baina ikertzaileek erraten dute Nafarroko Euskarazko Elkargoaren eraginak harago doazela. Eta elkarte honen
ondorioetako bat ere izan daiteke eusko ikaskuntza edo euskaltzaindia sortzea. Hor, eragin zutela. Baina areago, Foru Aldundiaren barnean Biarako printzea kultura erakundea sortzea. Edo, haunitzez ere urrutago denboran, Biarako printzea kultura erakundearen barnean euskara bizkortzeko saila sortzea. Hau oso interesgarri izanen da, Frankoren agintaldian Foru Diputaziotik euskararen alde egiten ziren ekimen xune, baina egiten zirenak ulertzeko. Eta hemen biltzen dira izenak errepikatua, belaunaldi batetik bertzera, batzu dira bertze batzuen semeak, adibez Larrekoren semea da Angel Irigarai, eta Jose Angel Irigarairen semea, eta hori badanen tradizio bat, batzutan familietan eta ikus daitekena, gorpuztu duena, 2 mende hauetan, Nafarroaren nolabait euskalduntasunaren elkartea. Gerra Zibilaren aurreko euskaltzaletasunaren bi ekintza nagusia aipatzearren, aipatuko nituzke euskarazko irakaskuntzaren nolabait ekarpena, eta hemen agertzen dira batez ere euskal eskolak. Ulertu behar da, euskararen erakuste ofiziala den inguruan, garai honetan, Gerra Zibila baino lehenago, Foru Aldunditik egiten ziren, ekimen bakarra ziren, apaiz gaiei eta maisu-maistra gaiei eskolak ematea. Baina euskaroen nolabait aldarrikapenen ondorioz eta hizkundearen azken urtetan, ikusi zen beharrezkoa familian erdaldun hasi ziren neska mutiko horiei euskarazko irakaskuntza, euskarazko eskolatzea planteatzea. Eta hori sortu ziren, esperientzia batzuk tipiak, laburrak izan zirenak denboran, baina oso adierazgarriak. Eta euskal eskola horiek deitu izan dira Errepublikako ikaskolak. Sortu zirenak Iruñean, Lizarran eta Elizondon. Tafaiakoa gelditu zen egitasmo gutxian. Interesgarriak diot, kualitatiboki, euskara irakasbide zelakoz. Lehenbiziko aldiz gure herrian. Laburrak diot, Gerra Zibila hasi eta eten zirelakoz denak. 3 horietako ezein etzen iritsi, 36-37 ikasturtea hastera. Eta bertze, ekintza aipagarria. Euskararen familia bidezko transmisioa sustatzea. Eta hau nondik sortu zen nolabait, nork bultzaturik edo nork iradokita. Euskaldunei sariak ematea. Angel Irigaraik, Irulargo itizenez sinaturik, egin zuen artikulu bat, 25. urtean, zioena, en vista del poco sentimiento vasquista de nuestros euskaldunes, tanto letrados como rústicos, para detener la desaparición del vascuence, no hay otro medio que el dinero. Otorgar premios en metálico a los chicos que mejor lo hablen en los pueblos que pueden ser enseñados por sus padres que aún no lo han perdido. De esta manera se incitaría la codicia de los padres que pueden satisfacerla enseñándoles a hablar a sus hijos. Bueno, bere argudioa zen, bere interesgarria zen, familia bidezko hizkuntza transmisioa epiztu, saritu, sustatu nahi zela. Eta orduan, euskararen adiskideak elkarteak ideia hori hartu zuen, eta 1928-tik 1933 bitarte aritu zen aurrei sariak ematen, beti ere proba bat eginez, eta lehenago euskaraz bazekitela adierazten baldin bazuten. Angel Irigarai aipatu dut, eta izen honekin seritzeak merezi du. Angel Irigarai izan da, arestian aipatu dutan euskaltzalen belaunaldi horietan, belaunaldi batean baino gehiagotan agertuko zaikuna. Gainera, aita ere hor zuen, Larreko, eta semea ere hor du tradizio horretan, Jose Angel Irigarai. Angel Irigarai egin zion ekarpen guztiz interesgarria 19. mendetik zetorren tradizio batetik. Tradizio bati erran dut. Tradizio hori Arturo Kampionek sortu zuen eta hainbat egilek egin zituzten hor beren
beren ekarpenak eta beren ikerketak. Tradizio hori da Euskararen geografia historikoa. Euskararen geografia historikoak Euskara Nafarroan mintzatu den eremuaren edadura historikoki nola murriztu den azaldu nahi duen tradizio edo ikerketa lerroa. Angel Irigarairen lanezkain baditu Julio Urtijorena, Julio Caro Baroja, Eufrasio Monarriz, Jose Miguel Barandiara, Jose Maria Rakarra, Blas Fagoaga, Bernardo eta Mariano Estornés, Julio Michelena, Fernando González Ollén, María Txaide, Jose Maria Jimeno Curio eta gehiago egin dituzte lanak Euskararen geografia historiko tradizio honetan. Baina interesgarria da Angel Irigarai egile honek egin zuelakoz urte ezberdinetan ekarpen batzuk geroko ikertzailek beti erreferentziatzat hartu zituztenak. Eta horietako bat da, 1980an, El Vascuentzen Navarra izeneko artikulu batean ja zehazten du garai horretan zein zen Euskararen muga. Irakurriko dut. Hace pues 68 años, hau da, 1873an, se hablaba vascuence por toda la extensa zona rural que rodea a Pamplona, en 25 kilómetros a la redonda, dejando ir sus voces a las puertas de Lumbier y Tafalla. Desde 1863 hasta hoy, en el transcurso de estos 68 años, ha perdido Navarra para el vascuence una cantidad considerable de pueblos y villas, pues actualmente el límite lo forman los pueblos siguientes: Ustarroz, Isaba, Ibidango, Cerroncal, Huesa y Salazar, Aristu en Raúl Alto, Lacabe, Ubi, Zandueta en el Valle de Arce, Biorreta, Uroz, Aguinaga, Galduros en Arriasgoiti, Aterreta, Larrasuaña y Doi Bendulay en Esteríbar, Zambio, Berais, Hostiz en Olaibar, Anoz en Escabarte, Belsunce, Larrayos, Aristregui, Cuslapeña, Bulina, Larumbe en el Valle de Bulina, Erroz, Izurdiaga, Urizola en Araquil, Lizarraga de Goyena y Ziordia. Muga hori zen, beretako, berak egindako ikerketaren arabera, Euskararen hegoaldeko muga. Hortik goiti zeuden herriak euskalduntzat jo zituen. Eta, dena den, ohartu zen, euskalduntzat jotako eremu horretan, baziren eskualde batzuk, bazutenak euskara makalago gazte jendeak ezpaitzuen ja euskaraz egiten, adibidez, Arakilean, Mulian, Zulapainen, Esteribarren, Eroibarren, Artzibarren, Zaraitzun eta Erronkarribarren. Baina euskara makalduta zegoen zonalde horietan, baziren herri batzuk oso sendo zutenak euskara, Usetxi, Iragi, Eugi, Lizoain, Mezkibitz, Ardaitz, hau da, konturatu zen, ordurarte marra soil batez adieraz ziteken euskararen egoera ezin zela adierazi, hain erraz, euskararen elebitasun egoera oso konplexuak zirelakoz. Orduen, handik urte batzuetara, zer egin zuen Irigarai? Egin zuen, ikusita zein zen, 1995 urtean euskararen hegoaldeko muga ikusi herri horietan euskarak zuen egoera, euskararen ezagutzaren eta euskararen erabileraren arabera. Eta 7 multzo osatu zituen. Ez dakit ikusten dituzuen, ez da irakurtzen, ez da batere garbi irakurtzen. 7 multzoiek ziren, hasieratik aurrek euskara bazekiten eta euskaraz egiten zuten herria. 30 urtetik goitikoek euskaraz egiten zuten herriak, bigarrena. Hirugarrena, 30 urtetik goitikoek euskaraz bazekiten, baina ja ez zuten egiten. Laugarrena, 50 urtetik goitikoek euskaraz egiten zuten, baina ja 30 urtekoek ez. Bosgarrena, 30 eta 50 urtekoek euskaraz badakite, baina ja ez dute egiten.
Seigarrena, 50 urtekoek eta hortik goitikoek euskaraz badakite, baina ez dute euskaraz egiten. Eta azkenik, 7. multzoan sartu zituen, zaharrek baizik ez egiten herriak. Baina, ja, ez zutenak egiten. Hau da, ikusten da nola, hasierako multzotik, azkeneko multzora, mailakatu zituen, euskara belaunaldiz belaunaldi, ja galtzen hasiak zituzten herriak. Eta pena da, ikustea, zertaz, seguraski, nungoa zareten arabera, seguraski ikusteko interesatzen zaizkizuen herriak nun dauden. Bueno, lan honi, ondoko ikertzailek, Blastagoagak, Ana Maria Etxaidek, Morales de Radak eta Bertza Unitzek egin zizkioten ekarpenak. Eta beti ikusiko duguna izanen da, Angel Irigaraik marraztutako egon marra hori nola joaten zen murrizten. Ikerketaz, ikerketa. Ikus ditzagun, lan honi egin zitzaizkion ekarpen batzuk. Eta nola ikusteko nola murrizten zen ere hori. Joaquin Morales de Radak 71ean egin zuen inkesta bat, Angel Irigaraik egindako herrietan, 26 urtetan egoera nola aldatua zen ikusteko. Eta hau idatzi zuen, el resultado de nuestro sondeo es desconsolador. Acusa un retroceso horizontal o territorial y un retroceso vertical o de densidad. Retroceso territorial porque la frontera idiomática está sensiblemente al norte de la que marcó don Ángel Irigaray. Y retroceso de densidad porque en Burgos, donde tanto en 1935 como en la actualidad existían o existen vascohablantes, hoy, en 1961, para escuchar euskera hay que acudir a individuos de más edad que entonces. Eta herri batzuk hartu zituen. Hau bai, ikusten bezala, bai, Irañeta adibidez. Hor baduzue bi zutabe nagusi, euskaraz badakite eta euskaraz egiten dute, bi galdera. Eta hor duzue, 1985ean Angel Irigaraik galdetu zuelarik ze erantzun hartu zuen, eta 1981ean Morales de Radak galdetu zuelarik ze erantzun hartu zuen. Eta ikusten dugu nola galerak datozen beititik. Iristen da momentu bat, ja, bada belaunaldi bat, herri horretan, ez dela iristen euskaldun aztera. Ez duela jabetze hizkuntza. Iraizotzen ere, gauza bera gertatzen da. Bai Irañeta, bai Iraizotz, zauden Angel Irigaraik markatutako lehen multzoan. Hau da, 1985ean aurrek bazekiten eta egiten zuten. Eta 26 urtetan nabarmena zen bai ezagutza eta bai erabilera aldetik galera. Hirugarren multzoan, hau da, galera aurreratuago zagon bertze herri batean, Erronkarigarreko Uztarro zen, ikusten dugu hori nabarmen. Ja, 71ean, euskaraz egiten dute galderaren aintzinean, erantzuna da, ja ez. Hau da, euskaraz egiteko ohitura soziala galdu da. Batzue badakite. 50 urtetik goitikoek edo adinikoek, baina ja ez da ohitura hori. Eta azterketa soziolinguistikoetan herri batean aldaketa gertatu dela, hau da, euskalduna izatetik erdalduna izatera pasatu dela erraten da, ez jendeak ahazten dolarik euskara bizik eta egiteari uzten diolarik. Hau da, erabilera, ohitura, galtzen delarik. Orduan, erdalduntuta jotzen da. Ikus dezagun bertze egile bat egin ziona ekarpen handia Angel Irigarairen lanari. Ana Maria Etxaidek, 76. urtean, argitaratu zuen Regresión del Vascuence el Valle de Esperibar. 78ean egin zuen azterketa. Beraz, 30 urteko tartea dago Angel Irigaraik egindako azterketatik, Ana Maria Etxaidek egindako horretara. Ikus dezagun zer zioen Esperibarko euskararen egoeraren gainean. Poblaciones como Eubi, Iragi y Leranoz, de las que Ángel Irigaray nos dice que en el año 1935 hablaban vasco los niños,
es decir, estaban en el primer grupo, hoy, en 1965, saben hablarlo personas de 35 años en adelante. En EUBI es donde en números absolutos habla más gente vasco, si contamos los que viven fuera del casco de la población, baserrietan edo. Sin embargo, es en Irabi donde se oye hablar más y algunas familias enseñan también a los niños. Gero erraten du, en poblaciones como Urtasun, Saigotz, Akerreta, Inburuzketa, Setuain, Ezkioz, Ilarratz, Osteritz, Sarasiak e Ilurdotz, en las que Irigaray encontró que hablaban vasco a partir de los 30 años, la regresión ha seguido su marcha normal y el vascuence ha desaparecido totalmente en 3 de ellos, y salvo en Urtasun lo hablan menos de 10 personas. Es nuestra intención irles informando acerca de la regresión del vascuence en el resto de Navarra a medida que vayamos reuniendo los datos necesarios. Azkeneko esaldi hauek oso gogorrak egiten zaizkio hizkuntzalari bati. Nik hemen zer ikusten dut. Euskararen geografia historikoak ezarri zuen tradizio horrek, aipatu dazkizuen bezala, lan haunitz ekarri zituen, eta lan guztiek zer begiratzen zioten. Euskararen galerari. Euskara gero eta guti hau ez egiten da. Marra iparralderago dago, murriztu da eremua. Eta orduan, tradizio horrek sortu zuen nolabaiteko zentzu komun bat. Iduri zuen Euskararen gainean ikertzeak, ekarri behar zuen ondorio bakarra, zela marra gorago zagola erran behar izatea. Iduri du, Ana Maria Etxaide etzela harritu horregatik. Euskara desagertu zela hainbat herritan edo azkeneko hiztunak zituela. Bazirudien hori espero duela gainera. Zertan erraten du, kontatuko digula. Joanen dela kontatzen gauzak nola diren desagertzen, ez? Hau da, nik uste dut tradizio honek sortu zuela, bertzegile batzuek, adibidez Joshua Fishmanek erraten du, gutxiengo hizkuntzen heriotzaren normaltasunen trampa ideologikoa. Edo Xabier Erizek aipatzen du Euskararen edo herri hizkuntzen heriotzaren paradigma. Hau da, jarrera intelektual bat da, hizkuntza gutxituen aintzinean, beti galbidean ikusteko. Eta Nafarroan gertatuko da, garai honetan, Euskara hasiko dela berpizten hainbat herritan, eta ikertzaileak itxu zaudela, horren aitzinean, galerari begiratzen zioten, galerari eta galerari. Eta berpizte seinaleak haitz nabarmenak izan artio, ez dira ohartuko hizkuntzaren errealitatea aldatzen ari dela. Eta zerbait mugitzen ari dela. Hau da, paradigmak berak behartzen zituen nolabait ikertzaileen begiak galerara, heriotzara eta horretara. Tradizio oso bat zegoen horren aitzinean, ez? Azken hiztunen lekukotasunak sortuko dira eta ugari gainera garai honetan. Ekarri dut argazki bat Etxain, Anue Ibarreko herriko hilerrian dagoen hilarria da. Eta, ikusten duzuen bezala, batzen duena da, hemen datza, Erro Jabendar Urbano landa etxeko semea, Goian Bego, herri hondako azkenen euskalduna, 1953 urte. Bitxia da, badirudielakoz, Urbano Erro Jaben jauna, hiltzelarik bere erkideek, jakin bazekitela euskalduna zela, bera hilda bazijoala azkeneko euskalduna herrikoa, eta informazio hori hilarrian jartzeko moduko garrantzia bazuela pentsatu zuten. Ez dugu ia lekukotasunik jakiteko herrietan azkeneko hiztuna desagertzen ikusten zituztelarik erkideek, horrek ze ondorio utzi zuen oroimen kolektiboan, ez dugu. Mariano Estornesek aipatzen du Izabako azkeneko hiztunak, Ana Maria Etxaide aipatzen du Esteri Barkoak, Jose Maria Sánchez Carrionek ere aipatzen ditu galdurotzen, baina ez dago bertzelako lekukotasunik, ez? Horren inguruan. Biztartean, herri haunitzetan euskara sendo zen.
Eta euskara bizitasun handia zuen, baina horrek ez zuen erakartzen ikertzaileen interesa. Ikertzaileek ez zuten jakin nahi zertan zetzan euskararen bizitasuna, tradizionetatik kanpo zegoen. Eta oso berandu hartio ez diogu begiratu gertaera horri. Gerra zibila lertu zen. Eta gerra zibilak ondorioak ekarri zituen. Gerra zibilak eta ondotik heldu zen 40 zaro horrek, lehenagotik heldu zen euskararen beherakada larritu baitzik ez zuen egin. Jimeno Juriok erraten du gerra zibilak ekarritako biktima errugabeetako bat euskara bera dela. Eta gerratik sortutako giroak ekarri zuena izan zen euskara gizarte bizitzatik desagertaraztera jotzea. Eta euskara desagerrarazi nahi izatea bizitza publikotik ez dugu ulertu behar administraziotik edo leku nolabait ofizialetatik, ez bizitza zibiletik ere. Elizetan predikoak euskaraz egitea, plazetan euskaraz aritzea, aurrei konteko izena euskalduna ematea, hori dena debekatu zen. Eta hizkuntza zapalkuntzarako nahiz kontrol ideologikorako bide nagusi batzuk oso ongi diseinatuta ezarri ziren administrazioa bera, kultura eta bidea, frentsa idatzia, irratia, argitalpena eta eskola. Gero horri begiratuko diogu bereziki. Kontua da, gerra taunduan abertzaletasunaren eta euskaltzaletasunaren kontrako garbiketa ideologiko latza gertatu zela. Hildakoak, erbesteratuak, espetxeratuak, euskara erreferentzia berekirik gabe gelditu zen, umezurtz alde horretatik. Eta garbiketa ideologiko hori bereziki gordina izan zen irakaskuntzaren arloan. Hainbat maisu maistra izan ziren beren ikasgeletatik botaiak, esperientatuak, berriz eskolarik ez emateko inon, eta horrek hautsi zuen, bistan da, gerra horretik logratzen hasia zen, indartzen hasia zen tradizio batekin. Eta euskal eskolak izan ziren, arestian aipatu dudan bezala, errotik moztu ziren irakaskuntza esperientziak, suntsitu ziren euskararen inguruko irakaskuntza esperientzia horiek. Eta erdera hutsezko eskolak, ezarri zena, Frankoren agintariak, horrek eta 4 hamarkadatako erdera hutsezko eskolaren tradizio batek, haur nafarrak euskaraz alfabetatzeko eta mintzairaren oharpen kulturala izateko aukerez guztiz gabeturik utzi zituen. Jimeno Juriok, gerra eta ondoko Nafarroaren gainean bi elementu aipatzen ditu, alde batetik. Euskara gelditzen da guztiz apaletxita, guztiz gaizki ikusia, guztiz zokoraturik, jendea lotxaz aritzen da, baita herrietan eta plazan aritzeko, Iruñean zer erranik ez, gerra zibil arte oso arrunta zen Iruñeko alde zaharrean salerostetarako ondoko herrisketatik etortzen ziren euskaldunei esker euskaraz aritzea Iruñeko plazan. Hori aldatzen da gerra eta ondoan, eta hainbat herritan ere bai. Eta bertzalde aipatzen duena da immigrazioa, Nafarroa eraldatu zuena. Alde batetik, barne emigrazioa herrietatik hiriburura edo, eta hiriburu handitzen da, batzutan kanpoko jendeari esker ere bai, auzoak sortzen dira, txantrea, gotxapea, santuzela edo nebane hasten dira, 70 hamarkadan adibidez, eta batzutan lehentxeago, eta hainbat herri euskaldun zirenak orduan, kanpoko jendearen etorrearekin eta gainera erdarazko eskolak eraginda eta gehiago erdalduntzen dira. Adibidez, Altsasu edo Olazagutia edo Bera edo Esaka. Gerra zibil ondoko aldian, gerra ondokoan, Nafarroko Foru Aldundiaren ekimena aipatu behar da.
Jimeno Juriok erraten du, Nafarroak seguraski altxamendu nazionalean izan zuen jokamoldeagatik, ez zela izan euskararen kontrako errepresioa Bizkaian eta Gipuzkoan bezain zitala. Eta Nafarroako Foru Aldundian axolagabekeria nagusi bazen ere, hor, ibili ziren ahaldun zehatz batzuei esker, euskaltzaleek ziren batzuei esker, gauza batzuk, xumean gauza batzuk egin ziren. Adibidez, 59. urtean, Zubiaur ahaldun kargu hartu berriak berreskuratu zituen gerra aurretik ziren euskara eskolak ofizialki ematen zirenak, bai apaizgaiei, bai maistei, eta eskola horiek iraun zuten 70. hamarkada arte. 1950. urtean berreskuratu egiten da Euskaltzaindiarekin zegoen hitzarmena, gaur arte dira horrek. Eta oso interesgarria da, 56. urtean, lehenago aipatu datzuet, Bianako Printzean erakundearen barnean euskara bizkortzeko saila sortzen da. Hemen arituko dira Urmen eta Agerre, Biadultzurrun, Satrustegi eta laguntzaile gisa arituko dira Maripaz Ganda, Dolores Balestena, Etirapu, hainbertze euskaltzale, heldu zirenak, lehenagoko izenak ezakit irakurri dituzen, heldu zirenak 19. mendetik datorren tradizio horretatik. Eta euskara bizkortzeko sailak egin zituen gauzen artean, agian aipagarriena da, aurre euskaldunei sariak ematea. Berriz, 1925. urtean, euskararen adiskideek egin zutena bezalaxe. Hemen dut adibidez, 60. urtean, Iruitako haur bati emandako diploma euskara zekielakoz. Eta diploma ez ezik, Nafarroko Berezko Kutxaren kartilla ematen zioten haur bakoitzari 250 pesetekin. Eta kartillaren barnean agertzen da testu hau irakurriko batzuet. Querido niño, la Diputación de Navarra te da este premio para que continúes hablando la vieja lengua de Navarra, que es joya lingüística de España, así como también para que seas al mismo tiempo un buen cristiano, aplicado, trabajador, con objeto de que el día de mañana seas hombre de provecho en el servicio a Dios, a Navarra y a España. Aipatu dena euskaroen diskurtsoan euskara lotzen herriaren balio tradizionalekin, familia, religioa eta hortik edaten dugu oraindik ere 60. hamarkadan. Hau da, oraindik ez da formulatu garai honetan sen hasiko den euskal zaletasun berria. Oraindik heldu gara tradizio horretatik. Baina ekimen honi, aitortu behar zaio garrantzia, ekimen honen inguruan interesa baldin duzu Irene López Goñik eta bertze ikertzaile batzuek luzi idatzi dute honen gainean, haunitz herri saritu zituzten, haunitz herritan ibili ziren eskolaz eta apaizekin harremanetan sariak ematen. Eta izan zen ekimentxo bat euskara jakiteari garrantzia saritxo bat emateko, haunitz aldiz jendeak ere zuen ingertuko. Hauniztan, ahopeka ibili behar izatea plazan euskaraz, edo gaizki ikusia zagolakoz, edo lotxaturik, edo hizkuntza paletxita zagolakoz, eta orain sariak ematia. Jende euskaldunaren erreakzioiek bildu egin dituzte Andres Inigok eta Patxi Salaberren liburu batean, eta oso interesgarria da, pixkat garai honetako kontraesanak eta konplexutasunak ulertzeko. Eta 60. hamarkadera iritsi gara eta hemen dugu euskal soziolinguistikaren mugarri ikerketak. Garai horretako egoera irudikatzeko oso baliagarriak zaizkigunak. Lau aipatuko dazkizuet. José María Sánchez Carrión, El estado actual del Vasconce en la provincia de Navarra, 1970, Factores de regresión, relaciones del lingüismo. Liburu hau izanen da, nolabait heldu zen euskararen inguruko literaturaren aldean, berrikuntza handia ekarri zuen sistematikotasunagatik.
Egia da, oraindik falta zela eta ordurarteko egileak ibili zirela hala nola egoera azaltzen, falta zen tresna kontzeptual osoa, ez zegoen teoriari lan hauetatik aurrera hasten da euskal soziolinguistika, kanpoko ikerketa soziolinguistikoen kontzeptuak agertzen eta nolabait ikerketa arlo hau hasten da jazten. Pedro Irizarrek egin zuen lan oso interesgarria euskalkien inguruan, baina nolabait alderdi demolinguistikoa aztertuta. Hau da, zenbat hiztun gelditzen ziren euskalkietan. Jose Angel Irigarai, euskara eta nafarroa, eta Jose Angel Irigarairen aita, Apate Etxebarne Goitizenez sinaturik, una geografia diacrónica del euskera en Navarra. Lau, lan hauek zinez interesgarriak dira hamarkada hau itxuratzeko. Ikus dizagun lan hauetako zenbait ekarpen. Gero etorriko dira lan handiz gehiago siadekok eginak, euskaltzaindiak berak eginak, baina interesgarria dira hauei erreparatzea. Pedro Irizarrek adibidez, 93. urtean, egin zuen azterketari esker badakigu. Orduan erronkariera, eta erronkarieraz hartuta Bilanko Zegarde Burgi Urzainki erronkari eta Ustarrozen solastatzen zen euskara, 1925-etik 1960-era desagerturik zagola, desagertutzat eman zuen. Zaraitzuera, tarte horretan, 35 urteko tarte horretan, 1.800 hiztun izatetik, 330 hiztun izatera pasatu zen. Hau da, 168ko galera. Aezkerak 1.800 hiztun izatetik, 530 hiztun izatera. Hau da, 171ko galera. Eta Ego Nafarrera, eta hemen sartu zuen eremu handia, Olaibar, Artxibare, Roibar, Auritz, Oltza, Gulibar, Gareskoa eta Zizurkoak kenduta, horietan 1935erako euskara desagertuta baitzago. Eremu horretan, 35-etik 330era, 3.900 hiztun izatetik, 600 hiztun izatera pasatu zen, hau da, 185ko galera. Hau da, Pedro Irizarrek egiten duen lan demolinguistikoa. Ikus dezagun, Jose Maria Sánchez Carrionek egindako ikerlan horretatik pare bat adibidez. Irañeta behitzen baldin bazarete, 1925ean Angel Irigaraik lehenbiziko multzoan sartu zuen. Hau da, aurrek euskaraz bazekiten. Eta gero, Irañetaren gainean Molare Terradak 71ean ja, erran zuen aurrek euskaraz egiteari utzi ziotela eta hor bazela aldaketa. Audio, José María Sánchez Carrionek. Los niños de 1935 son los últimos vascófonos. En Irañeta hablan y conocen el vasco las personas de 35 años en adelante, siendo aún en alguna de avanzada edad, habla exclusiva por conocer deficientemente el castellano. Se habla en las familias entre los miembros mayores, por encima de la edad indicada. Esposos entre sí, abuelos con los padres, a los niños se dirigen siempre en castellano. Hemen dugu, adibidez, Arturo Campione, 1901 urtean aipatzen zuen 3 belaunalditako galera abiadura biziko hori. Hemen dugu adibide bat. Aitatxi amatxi batzuk daude euskara gaztelania ez dakitenak, eta aldiz, ilobek edo aurrek ez dakite euskaraz. Elgorriagan bertze lekukutasun bat. Elgorriagan ez zuen informazioa hartu Angel Irigaraik. Zergatik, Elgorriaga zagoelakoz oso euskalduntzat utzi eman zuen eremuan. Eta orduan, Angel Irigarai bakarrik hartu zuen hegoaldeko mugako herriak. Ikusiko dugu, 1980 urtean oso euskalduna zen herri horretan ze egoera dugun. El vascuence es la lengua usual de los adultos, todos ellos oriundos, conocen el vasco. No así los niños, castellanófonos en su totalidad.
que aunque tienen el vasco, no lo hablan entre ellos, ni en casa, contestan en castellano cuando se les dirigen en vasco. Quedan personas de avanzada edad que tienen el vascuence como lengua única. Hau, ja hemen ikusten dugu belaunez belauneko hizkuntzaren jarraipena etena, eta ikusten dugu nola hiru belaunalditan dagoen nolabait aldaketa hori ez, euskaldun hutsa bizatetik euskaraz ez jakitera. Berreskurapen zantzuak lehenbiziko aldiz aipatzen dituena Jose Angel Irigaray da 73. urtean. Honek erraten du, gaur egun euskararen bizitasuna eta egiazko egoera adierazi ahal izateko koordenada asko beharko lirateke, eta hori dena ez da muga simple batean ematen ahal. Euskalduntze bat pizten ari da, industrializatzearekin batera hazten doan berriabetze bitila. Eskualde erdaldunduetan euskalduntze bat gertatzen ari da, nagusiena Iruñean, baina bai eta Agoitzen, Lizarran, Tafallan eta Tuteran ere. Oztopo eta esi guztien gainetik, borondate gero eta sendoago bat agertzen ari dela, itxuak ere badakusa. Itxuak ere badakusa. Zenbat itxu izan ziren lehenago ez, zuten hori ikusten, honek ja, erratu, itxuak ere badakusa, beri bistakoa da, aldaketa gertatzen ari da, eta ikusi nahi ez duena da, ikusi nahi ez duelakoz. Orduan, berreskurapenaren lehen zantzu horiek, ez ziren bakarrik Nafarroan gertatzen, ez, 70. hamarkada dugu, eusko berpizkundea deitu izan den arloa. Euskal kulturaren berloraldi bat nolabait gertatu zena, gogo berri bat, honela esplikatzen du Joseba Intxausti. Euskaldungoak gogo berrituta sentitu zuen bere burua. Gerratearen oroitzapen larrienak samurtu ziren ordurako. Belaun gaztea indarrean zetorren, hizkuntzaren lotsa galdu eta harrotasunez heldu zitzaion euskalgintzari. Nabaria da hiztunen kontzientzia berritzea. Hau da, Francoren agintaldiaren azkeneko urtetan gaude. Gerra urte gordin horiek pasatu dira, eta orduan ikusten dira, nagusitzen direla, gerra bizitu zuten belaunaldi gazte horien kontzientzia berritua, gogo berritua, eta hizkuntza bertzen modu batez ikusten dutena. Nafarroan, erregimenaren kontrako mugimendu sozialak izan zituen konplizitate batzuk euskalgintza nolabait hasi berri horrekin, ez ziren gauza bera, baina izan ziren nolabait harremanak. Jimeno Juriok honela dio, como sucedía con reuniones clandestinas de movimientos políticos y culturales del momento, surgieron aulas para el aprendizaje de la lengua por adultos en pisos, sacristías y talleres. En Iruña y en los pueblos brotaron en cualquier parte gaueskolas, euskaltegis y academias. Hau da, hemen ikusten da, batez ere eusko berpizkunde mugimendu honetan nolabait mugimendu sendu izan zirenak helduen euskalduntzea eta ikastolen mugimendua. Baina bi mugimendu sendo hauekin batera agertu ziren bertze batzuk laguntu zietenak. Eta Euskal Herri osoan, adibidez, euskarazko literaturaren loratzea, edo Iruñeko lehen ikastola 75ean sortu zen Iruñean, 73an sortzeko asmoa zago, baina gobernadore zibilak moztu zuen egitasmoa. Eta 1975 urterako 25 ikastola ziren ja Nafarroan. 75ean hasten da Durangoko Euskal Liburu eta Diska azoka, gero Euskal Kaltangintza berria 76an, Estopa Amairu mugimenduarekin, 78an Euskara estandarra sortzen du Euskaltzaindiak, hizkuntza eramanen duena bertze esparru berrietara, 72an Arturo Kampion Euskaltegia Iruñean, eta lehenago seguraski hasia ziren gaueskolen mugimendua hasten da orokortzen, hiztun berrien gertakari soziala sortzen da. 73an Udako Euskal Unibertsitatea hasten da eta Iruñeko ikastaroak 77an, eta 79an Euskal Herrian euskaraz taldea sortu zen, eta euskalgintza berriari diskurtsoa nolabait jazten lagundu zion mugimendu osoa.
harin eginen dut, gero eta hurbilago dauden gauzak, orduan eta hobeik ezagutzen ditugulakoz. Badakigu, 1978ko konstituzioa eta ondoan, hasten dira estatuko erkidego elebitunetan, estatutuak onartzen, normalizazio legeak, Nafarroak ere egiten du bide hori. Guztietan azkeneko izan zen, bere hizkuntza legea onartzen. Baina hizkuntza legea onartzeko datuak falta ziren, euskararen inguruko datuak biltzen zituen lehenbiziko zentsua 86an egin zen, ordin ja berandu legea 86an onartu zelakoz, baina lehenago Nafarroko gobernuak eskatu zuen ikerketa bat. Hortensia Ginez izeneko irakasle bati hasieran, gero ez zuen egin, eta azkenean Jesus Azkonak eginen du lana. Lana oso interesgarria da, eta argitaratu gabe dago. Irakurriko datzuet, Jesus Azkona antropologoak, los límites geográficos sociales del euskera en Navarra, azterlanean, bukaeraldean, ematen duen ondorioaren puska bat. Es obvio que la administración no puede permanecer al margen del esfuerzo social por la recuperación cultural de un valor navarro. No podemos aceptar ni nuestra propia comarcalización, berak erabiltzen duena lan horretarako, zenbait eskualde aztertzen ditu. Nafarro osoa aztertzen du zenbait eskualdetan. Erraten du, no podemos aceptar ni nuestra propia comarcalización porque encontramos situaciones muy dispares desde el punto de vista lingüístico. Es evidente, por otra parte, que la lengua no es un dato fijo, sino un proceso social, y ciertamente, aunque con distintas intensidades, será un esfuerzo social en toda Navarra por el mantenimiento o recuperación del euskera. Es obvio que si quiere protegerse el euskera, debe hacerse en toda la geografía de la comunidad de Navarra. Azkonak jakinen zuen, seguraski zein zen asmoa, zonifikazioarena, edo legeak ekarri zuena, eta berak ja erraten du, kontxo, ez hemen euskararen aldeko tasuna Nafarro osoan ikusten da, euskararen berreskuratze maila ezberdinak Nafarro osoan ikusten da. Eta ez du ikusten oinarririk ikerketa horretan inolako zonarik egiteko. Baina, badakizue, 86an euskararen foru legea onartzen da, eta bi alderditan bereizten da estatuko bertze antzeko legeetatik. Alde batetik, euskara eta gaztelania biak izendatzen ditu hizkuntza berezkotzat, eta bertze alde batetik, euskararen ofizialtasuna ez du lurralde osorako aitortzen, zonifikazioa esartzen du. Ene duzatuko honetan, baina badira galdera honi zonifikazioen inguran, oraindik ere erantzun gabe daudenak eta oraindik ere dagai bat mugitzen duena gizartea eta eztabaida politikoa. Zentzuzkoa ote den, 1.000.000 hektarea eta 1.000.000 lagun dituen komunitate batean hizkuntza zona aipatzea. Gero eta arruntagoa bada lehiakide virtualaren nolabait administrazioa, adibidez, ezinbestekoa ote zen, beti aipatu da Nafarroa oso heterogenoa dela hizkuntza aldetik, baina Nafarroa ez da Valentzia baino heterogenoagoa edo Euskal Autonomia Erkidegoa baino heterogenoagoa hizkuntza aldetik. Ez, gertatzen dena, hemengo legegileek 3 zona ezarri nahi izan zituztela. Eta seguraski, hemen Nafarroan izan dugun tradizioagatik ere, euskararen geografia historikoak beti marratu izan dituelakoz, eta hemen marrazaletasun hori aspaldikoa zen. Eta zein irizpidez egina da hori ez dakigu. Eremu euskaldunean 189 euskalduna duen jendea dago, arano, eta 107 garai horretan diotez, 86an. Edo eremu mistoan 0 eta 12 doazen udalerriak. Eta erreala izan daiteke ofizialtasuna mugatuta mendialdera 10.000 biztanle izatera iristen den herririk ez dagoen zea batean, eskualde batean edo eremu batean, herri gehienak 1.000 biztanletik behekoak izanta, nekazalogari eta abeltzaintzari lotutako eremu batean, bada aski administrazio gune ofizialtasunik garatzeko,
Eta morrontza handia dago hiriburuarekin, baina hiriburuan ez baduzu bertze estatus bat onartzen, ofizialtasun hori ez da erreala. Badira unitz alde ez dutenak ulergarri egiten erabaki hori. Baina oraindik hor dago. Beraz, ondotik badakizue legea ezarri zen, eta batez ere hezkuntza arloa hasi zen arautzen. Eta oso garrantzitsua da egin zen arautzea. Dena den, hasten zarelarik ikertzen hezkuntzaren arloan euskararen irakaskuntza eta euskarazko irakaskuntza nola hasi zen arautzen eta konturatzen zara batzutan arautze hori etorri zena mugak paratzera. Zertaz, gurasoen ekimenez, irakasleen ekimenez, haunitz nolabait lan egina zen 80. hamarkadaren hasieran eta ikastolen mugimendua begiratuta zer erranik ez. Kontua da gaur egun eskola dugula hiztun haztegi nagusia euskararen ikuspegitik. Eta gaur egun 3 urteko aurren artean heren bat euskarazko irakaskuntza duela eskola eredua. Baina eman ditzadan datu batzuk labur oraiko egoera nolakoa den ikusteko eta ja ondorioetara pasako naiz. Ikusten baldin badugu zein den ezagutzaren bilakaera adintaldeka 25 urte hauetan hau dugu. 1980an guti gorabehera Nafarren 9% zen euskalduna beti ere 16 urtetik gorako populazioa hartuta eta 2016ko argazkia hau da. Eta begira diezaiogun bereziki honi, honek duelakoz garrantzia. Belaunaldi berriak 16 eta 24 urte bitartekoak dira. Hau da, egun 16 eta 24 urte bitartekoen artean 26% da euskalduna. Ikus dezagun euskararen ezagutza hizkuntza eremuka. Eta ikus dezagun eremu euskaldunean euskaldun jendea nagusia dela orain ere, hainbertzea markada bezalaxe. Eta eremu mistoan 10%aren bueltan daude euskaldunak eta gero euskaldun hartzaileak zerbait ulertzen dutena 12%. Eta eremu ez euskaldunean hau dugu egoera. Euskaldunak euskaraz aritzeko ze errastasun duten begiratuta, euskalduna bakarrik daude. Erdaldunak kendu ditugu. Euskalduna bakarrik ikus dezagun ze bilakaera izan den. 1980an 40,6% euskal elebiduna ziren. Hau da, 2 hizkuntza dakizkite, baina hobeki moldatzen dira euskaraz. Eta gainerakoak, 32 ia horretan nahi du, euskaraz gaztelaniaz bezain ongi, elebidun orekatuak. Hau da, 4-3 erderaz bezain ongi edo erderaz baino hobeki moldatzen da euskaraz, euskaldunen artean. Eta aldiz, hau da, 2016ko argazkia euskaldun jendearena. Ikusten dugu, gaztelaniaz bezain ongi edo gaztelaniaz baino hobeki moldatzen direnak erdia izatera ez direla iristen. Hemen zer ikusten dugu? Euskal hiztunaren profila aldatu dela. Ja, seguraski, 2016an ez da nagusi etxetik euskaldun heldu dena, baizik eta eskolaren bidez eskolatu dena, toki erdaldundu batean edo euskara nagusi ez den toki batean bizi dena, beraz ezin duena erabili haunitz, errastasuna hortik heldu da. Ikus dezagun, euskaldunek euskaraz egiteko duten errastasuna adintaldeka. Eta errepara dezaiogun honi, gazteen hizkuntza gaitasunari. Hau da, hemen euskalduna daude, gaztelaniaz bezain ongi, edo gaztelaniaz bateño hobeki moldatzen direnak 37% dira bakarrik gazten artean. Ze salatzen du horrek, seguraski, erabilera falta dela. Zertaz, hizkuntza batean, goxo, eroso aritzen zara, baldin eta erabiltzeko aukerak baldin baduzu, erabiltzen baldin baduzu. Hartzen baldin baditugu gazteak eta begiratzen baldin badugu 3 hizkuntzaren mutan nola banatzen diren, ikusten dugu eremu euskaldunean gazteen 4-3 gaztelaniaz bezain ongi edo beki moldatzen dela euskaraz. Erabilerari esker, euskaldunai dira oso
nolabait, gaitasun handikoak, errestasuna dutenak euskaraz aritzeko, segureski egiten dutelakoz. Eremu mistoan aldiz, laurden bat baino gehiago da euskaraz bezain ongi, edo euskaraz baino horrekin moldatzen diren euskaldunak. Eta gainerako guztiak euskaraz makurrago erderaz baino. Eta eremu euskaldunean argazki hori dugu. Euskararen kaleko erabileraren bilakaera. Azkeneko datua da, inguruan emanen dudana. Kaleko erabilera neurtu egiten da modu neutro batean. Behatzaile batzu ibiltzen dira karrikan, ikusten, entzuten, jendeak zer egiten duen. Beraz, ez erreparatu, datu ari, gehiago joerari, zer gertatzen den. Eta ikusten dugu nola, 89tik gaur arteo, ez dugula lortu, naiz eta iztunak irabazi, erabilera sozialari bultzada bat ematea. Ez da lortu. Normalean, gurea bezalako hizkuntzen erronka hori izaten da. Baina, garri dut zuek ikusteko. Onaino iritsi gara, eta dagoeneko 22. mendera begira jartzeko moduan egon gaitezke. Euskara bizirik iritsi da gaudaino, hori da evidentzia bat. Ze pentsatuko lukete Euskara 20. mendearen hasieran desagertuko zela zioten horiek? Binsonek eta Humboldtek eta Unamunok eta berpiztuko balira, lukete sinetxiko segurazki. Sekulako iraultza izan da hizkuntzaren egoera, sekulakoa. Haiek ziren ergelak, haiek ziren burugabeak, oso burugabeak ziren Humboldt bat, Unamuno bat, baziren oinarri batzuk, benetan pentsatzeko euskarak ez zuela etorkizunik. Baina zer gertatzen da? Herri ekimena izaten dela, hiztunen ekimena izaten dela benetan hizkuntza bat aurrera eramaten ahal duena. Eta euskarak iraundu, euskara gaurdaino iritsi da, eta alde batzuetan sendo eta bertze batzuetan ahulsko. Hau da, egoeran ditugu argi itzalak. Alde batetik, hizkuntzari utzi dioten nafarren nahia da euskarari iraunarazi diona, hau da, herri nahia dago, euskarak iraundu orai hartio finean, belaunaldi bakoitzeko nafar batzuek euskara atxiki dutelakoz, euskara baliagarri ikusi dutelakoz, bizitzeko, beren harremanak egiteko, bere bizitza eramateko aurrera. Dena dela, Nafarroa osoan euskara berreskuratzeko legezko esparru egokia behar da. Mugak eta zonak eta ez dira azken batean Nafarren arteko hizkuntza berdintasuna sortzeko bide. Eta euskara Nafarro osoan berreskuratuko bada bertzelako euskarri legezko bat beharko litzateke. Dena dela, munduko ezein leherek onenak ere ez du eginen herri komunitateak egin dezakena hizkuntza berreskuratzeko bidean. Bertze argi itzal pare bat, egin dugun bidean haunitz ikasi dugu. Abiatu ginen duela 50 urte eta ez genekien nola berreskuratzen den hizkuntza bat. Ez zagon teoriarik, ez zagon eredu erreferentzialik segitzeko. Orduan hasi ziren euskaltzaleek intuizio honez eta sen honez egin zutena eta franko ongi. Baina konturatu gara aitzinean dugun erronka guztiz berria dela eta orai birsortu behar ditugula nolabait aurrera egiteko tresna kontzeptualak eta estrategiak. Ez dagoelakoz konparatzerik 70. urtean zegoen egoera eta gaur egun dagoen konplexutasun komunikatiboa. Batzuek erraten dute hizkuntza bat berreskuratzeko azken baten egin behar dena da ikusi nola galdu den eta prozesuari buelta eman. Baina nien nago ados inondik ere horrekin. Gure historia hurbilari begiratzen baldin badiogu, ikusten dugu euskara hainbat herritan, hainbat auzotan galdu zela, hainbat familiatan, eta euskarak ordurartio betetzen zuen lekuan gaztelaniak hartu zuen.
Baina gu ora ari gara hizkuntza berreskuratzen eta gaztelania eutsi nahi dugu. Eta gure hiztunek bertze atzerriko hizkuntza batzuk jakitea ere nahi dugu. Eta orduan dugun erronka berria da nola eutsi hizkuntza historikoari, nola sustatu bere berreskurapena lurralde osoan, eta nola ahalbidetu belaunaldi berrien poliglotizazioa. Erronka berria da. Hau ezin da konparatu, 70. hamarkadan zegoen nolabait ideiekin, ez? Eta gauza honitz ikasi dugu bidean. Pentsatzen ginuen, behin eskolan sartuta salbatuta dago euskara, baito. Edo euskaraz ikasten bali badute aurrek, eginen dute eskolatik kanpo, ja, hori egina dago, eta badakigu ezetz. Eta geuren estrategia berrasmatzen eta berpentsatzen segitu behar dugu. Eta hola gabiltza. Gero, Nafar gazten 26% daki euskaraz, bai. Baina gakoa ez da euskara etxean jasotzea edo eskolan ikastea. Gazteek euskara bere egitea bezik. Hau da, hiztunak beretu behar du hizkuntza. Eta zer gertatzen da gazte hauekin? Gazte euskaldunak izanta ere ez dutela zer ikustekorik duela 100 urteko gazte nafarrekin. Duela 100 urteko gazte nafarroiek gehienetan ziren euskaldun hutsak edo euskaraz ongi molatzen zirenak eta bertze hizkuntzetan gaztelania baldin bazekiten ala nola. Baina horreko gazteak molatzen dira euskaraz ongi, ingelesez, gaztelaniaz, bertze hizkuntza batean agian, ikusten dute pelikula hizkuntza batean, musika bertze batean, txateatzen dute lagun batekin bertze hizkuntza batean. Hau da, euskaraz eginen badute, izanen da hautatzen dutelakoz. Hori da, eleaniztunaren errealitatea, autua eta gure bezalako hizkuntza tipien, kulturen eta hizkuntzen atzean, hori dago, kontzeptu hori dago, autuarena. Eta orduan, gazteek euskara hautatuko badute izanen da, euskara baliagarria ikusten dutelakoz. Izan nahi dutena izateko. Euskarak ematen dielakoz bertze hizkuntzek ematen ez dietena. Biziarazten diolakoz gazte bati euskarak bertze hizkuntzek biziarazten ez diola. Jon Sarasuak erraten duen bezala. Hau da, euskarak bilatu behar du gazte jendearendako balio erantsi den bat, ez? Bertzenaz, kompetentzia linguistiko ikaragarria da bertze hizkuntza nagusien aldean. Eta gogoeta honekin, ja, iristen gara, hitzaldiaren amaiera aldera, eta iritsi gara orduan, pentsatzera zein diren, hiztunek eta hizkuntzek beharrezkoak dituzten aukera eta baldintza sozialak. Hau da galdera, hau da euskararen etorkizunerako dugun funtsezko galdera. Zertan dago egun Nafarroan gaztek euskara beretu nahi izatea. Eta galdera honek ukitu egiten du soziologian luze izan den kezka bat. Nola harremanetan jartzen diren alde batetik alderdi mikrosoziologikoak, harremanak, eguneroko bizitza, hizkuntza portaera, kontuak, eta baldintza makrosoziologikoak, ekonomia, politika, kultura. Azken batean galdera hizkuntza portaeren eta identitateen dimensio politiko eta ekonomikoari doakie. Eta erantzunik hoberena, galdera honi soziologiatik etorri da. Pierre Bourdieu emandakoa. Zuek eta arleru di, hitz egiteak erran nahi duena. Hau da, hizkuntzen erabileraren balio simbolikoa, balio sozialaz hitz egiten dugu liburu honetan. Eta hori da, Bourdieuren terminologian erranta, gaur egun Nafarroan hizkuntza erabileren azokan, zer nolako hizkuntza kapitala da euskara? Zer nolako kapital kultural, ekonomiko, simboliko den hizkuntza? Hori da galdera. Horren arabera, gaurko gazte etorkizunean hautatuko dute hizkuntza bat edo bertzia eta aita ama direlarik hasiko dituzte aurrak hizkuntza batean, bertzean, hori da azken batean, nire ustez euskararen jarraipenerako funtsezko galdera. Euskarak duen gizarte
balioari eta euskararen bidez era daitezken identitatei zuzenean doakiena. Eta gogoeta honekin akitu nahi dut saioa, eta baten batek baldin badu interesa aipatu ditudan berrietan edo liburuetan sakontzeko, nire ikerketa dago interneten eskuragarri. Eskerrik asko.